Arratsaldeon. Bai, zuri ere. Orantxe Euskal Herri erdia edo bintzat Txiolandia erdia kezkatuta dago, zuk bertan iragarri zenuelako astebete inguru, larri zinela, gaur hona etorri bertzen nulako, ze zure lotxatitasuna aitortuta, erronka handia izango zela zuretzat, ezta? Bai, batez ere, nire irudia edo batzai gustatzen, liburuaren arira elkarrizketa batzuk egin dizkidate. Eta gaizki pasatu batez ere argazkiekin, gero argian edo txapaldizkarian, nire argazkia ikusi eta... Azaleko protagonista ere horregatik azaltzen da nola baita ere, ez da? Aurpegia estalita ikusten dugu, ondoan listor bat duela, listor mutanteak liburua hitz egitera etorri garelako, dena den, sekretu bat aitortuko dizute. Paulinak, zutabegilearen ipuinean aitortzen duen bezala, lotxatiak gure artean keinu bidez badakigu elkar ulertzen, eta bi lotxati hemen gauden ez aurrez aurre, zuk alakoren batean keinu bat egin, eta hortaz ere hitz egingo dugu. Ze Paulina bada idazkaria, zutabegilea izeneko ipuinean, eta horregatik, lotxati izateko norberak beraz hitz egiteko ere zailtasun edo pega gehiago izan ditzazke. Nik uste dut zure zertzelada batzuk egon badaudela liburu honetan, esate baterako zutabegilea, zu orain arte gehien bat zutabegile lanetan eta historia liburuetan eta aritu izan zara, baina oraingoan jauzi egin duzu eta zure lehenengo ipuin liburua, atera duzu, ezta? Bai, eta zuk diozun bezala nire zertzelada, edo ezaugarri batzuk hor daude, aipatu duzun zutabegilea ipuin horretan, zutabegileak 3 urte eman ditu idazten, egunkari batean, nik 3 urte eman dituen berrian, maiz ipuinetan nire egoera bat hartu eta muturrera eraman dut hori izan metodoa, ez? Enaiz ni hor dauden personaiak, baina bai abia puntuan ni izan ziteken edo izan liteken norbait badago. Bai, igertzen da zu gainera literatura zale amorratua ere bazarela, literatura asko irentsi duzula, eta literaturaz ere asko ari zara lan honetan, ze neguan bete-betean gauden honetan, neguko bidea hartzen badugu ere, ez da, bertan batek, idazle batek erabakitzen dugu, itzulpengintza alde batera utzi eta idazten hastea. Eta orduan hasten da, aldez aurreko plagioak egiten. Ze, karo, gizon gaixoari gertatzen zaiona da, berak idazten dituela liburuak, eta hura argitaratzerako beste batek argitaratu dela aurretik. Zuri alakorik momentuz ez zaizu gertatu. Ez. Hor bada, pixka eta abia puntuak gero, pentsatu dut, ez? Enuen kontzienteki egin, baina pelikula bat, adaptation izenekoa, ez dakit gaztelaniaz nola jarri zioten izena, eta protagonista Nicolas Cage da, 2 paper egiten ditu, 2 anaia biki, zinema gidoilariak dira biak, eta saiatzen da gidoi serioak eta sakonak eta idazten, baina ez du lortzen eta hor obsesiboa da, eta gainera bizitza sozialean ere porrota egiten du. Eta bigarrenak berriz, nahi gabe ere, segulako gidoiak idazten ditu, eta gero arrakasta handia du bizitza sozialean ere. Eta ipuin horretan, alde batetik aipatu zuen idazlea dago, eta nahi gabe, saiatzen da idazten, baina nahi gabe plagioak eta zaizkio, eta beti porrota egiten du. Eta gero tipo bat ezagutuko du, eta lagun horrek, ez du literatura interesa handirik, baina nahi gabe ere, nolabait errateko, sekulako poema idatziko du euskaraz, gainera aipatzen da ipuinean euskaraz solasean ez dela ongi moldatzen. Baina nahi gabe ere, pixka bat hori ez, batzuk saiatzen dira eta inal guztiak eginta ere ez dute deuse lortzen, eta bertza batzuendako dena erraza da. Plagioarekin obsesio moduko bat alduzu, Santi, ze behin eta berritan ere agertzen da liburuan zehar. Ez da gitolako salaketaren beldurrik edo baute duzun, edo hor aitortu beharreko zerbait bauten? Neguko bidaia izeneko ipuinak badu, eta hain zuzen ere horregatik aipatua dago, pereken zera baten antza, baina egia da, eta ez dakit zergatik egia da, gero zutabegintzan ere eta Euskadi Irratian ere kolaboratzen nuelaik, horako plagioa behin baino gehiagotan aipatu izan dudala. Eta adibidez, duela urte batzuk liburu bat idatzen nuen Euskal Herrira etorritako bidaiariei buruzkoa, 19. mendean etorritako bidaiariei buruzkoa, eta hor plagio kasu batzuk ere aipatzen dituen. Egia da, ez dakit zergatik, ez dakit, hor dudan zera, baina ez dakit nondik datorren edo zergatik, baina zuk diozun bezala. Azkenean